Estamos a 86 kilómetros por el día de meta, amigos espectadores. Ilagoicoa, Canala, Laida, Anchora, son la mayoría de los puntos por donde van a ir pasando. Atzerapena, ala betikoa izango ote da Urdaibaik zer nolako garapena behar ote du. Zenbat galdera noren urteguna da. Apirilaren 21, baten batek ba ote daki. 21 de abril, que es el cumpleaños de alguien. Es el cumpleaños de alguien, el 21 de abril. Será, ¿no? Sí, será. Imanol Pradalesena dela jakin dugu gaur Iñaki Iriondo kazetariari esker, tira, zer nola datorkigun gaurkoan ere aktualitatea ezin arnasik hartu, bozina jo bai, hori bai. Argi, nekazariak kaleratera direla, Ipar Euskal Herrian gainera badakizuela ez direla ez edozein modutan ateratzen, Bilboko kaletan bezalaxe. Eta beste behin ere datu kezkagarriak, Euskal Herriko zinema komertzialetan euskararen presentzia oso urria da 2,48 soilik. Eskerrak punkari, eskerrak perlatari. Me gusta mucho de Clash. ¿Te gusta? Mucho. Ikada ikusten duzu, ez da ez txantxetarako kontua, arrazoirik etzaie falta gainera, eta Bidaso aldean Euskal Herriaren bi alde horiek batzen dituen autopista garesti horretan, izugarrezko buxona, blokeoa, autoilarak, argi Euskal Herrirantza Toulouse aldetik eta Euskal Herrian bertan Baionatik Donosti aldera izugarrizko saltsa dagoela eta saltsa guzti honen arrazoia lehen sektorea kinka larrian dagoela. De la PAC qui ne rentre pas, alors que c'est un dû qu'on a. Aujourd'hui, les exploitations sont mises à mal à cause de ça, parce qu'on n'a pas reçu la PAC. Eta arrazoiak zerrendatzen hasita, erregaiaren prezioak gora eta gora dijoala eta horrek izugarrizko kaltera egiten diela, behien gaitzei aurre egiteko laguntzarik eza eta tasari gabeko merkatuaren kontrol gabezia, importazioak tira, ekoizten denaren kalitatea mantendu ahal izateko eta duin bizi ahal izateko, gero eta zailago dutela, baten eta bestean lerroburuek hori diote gainera. Gaurkoan edonola ere protestari ekin diote Ipar Euskal Herriko nekazariek, baina gaurkoa hasiera besterik ez dela, beraz argi datozen egunotan ere Europan beste hainbat tokitan kalera atera diren bezalaxe, Euskal Herrian, Ipar Euskal Herrian hasteko eta behin, honezkero mobilizazioak nagusi izango direla. Edonola ere, kezka edota jakimingat geratu zegu, zenolako esanahia ote duten gaurko greba honetako bozinazoek. Klaksonarekin segituko dugu, oraingo honetan poliziari azenolako harrera egin diete, tira, badakizu ukitu azido ematea bereziki gogoko dugula, albistegi ezoiko honetan, beraz, hementxe duzu klaksona poliziari harrera egiteko.
cumpleaños de alguien. Es el cumpleaños de alguien, el 21 de abril. Será, ¿no? Sí, será. Hene bada, zerk emango ez ote digu Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako instituzioetako aktualitateak, inork alakorik ezagutu aldutira, Urkullu lehendakariak ez dakigu nahita egin ote duen iruzkin gaizto hau, jakin dugulako bai, Iñaki Idiondo ikerlari kazetariari esker, parlamentuan kasi bizi den kazetariari esker, Imanol Pradalesen urteguna dela apirilaren 21 izango ote da hori, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarron hauteskunde egun handia. Urkulluk bere ukitu umoretsu horrekin zerbait esan nahi ote izan digu. Edo nola ere, agerraldi horretan badakizue honi buruz hitz egiteaz gainera Euskal Herria Bilduri egurra mandiola besteak beste transizio ekologikoko legearen alde egiteagatik eta ez ordea hezkuntza legeari, eta besteak beste Urdaibaikoa akaso zertxo baita atzeratuko dutela 2 urte. Zein izango ote da honen atzean dagoen arrazoia? Estamos a 86 kilómetros por línea de meta, amigos espectadores. Ilagoi Coa, Canala, Laida, Anchora, son la localidad de los puntos por donde van a ir pasando. Eta alaxe, Pradalesen urteguna, Urdaibairen proiektuak aurrera ez duela egingo momentuz, badakizue kontu honek aurrekari dezentekoak dituela, eta Eusko Alderdi Jeltzalearen proiektu izarra izan dela Bizkaia alde horretan. Ikusteke, zer gertatuko ote den 2 urte barru berriz ere aztertuko omen dute auzi hau Urdaibain haserre bizia eragin duen kontua izan da, duela denbora eta hainbat izan dira mobilizazioak, eta gaur bertan esate baterako Naiz irratian entzun ahal izan ditugu Stop plataformako ordezkarien hitzak. Tira, irudiotan ikusiko duzu baina Urdaibaik zenolako irudiak uzten dizkigun, zenolako parajeak eta batez ere biosfera bat den paraje bat dela. Egia da, oraindik ere bertan industria jarduna egon badagoela, bertan ontziola bat lanean ari dela, baina azken 5 urteak honezkero lizentziari gabe segitzen duela Muru eta ontziolak lanean. Gauza da, ingurua babestuta mantendu ahal izateko besteak beste, Urdaibaik beste lehentasun batzuk dituela dioela bertako plataformak. Eta deigarri egiten zaigun, datua utzi dute beste behin ere mahai gainean, zenolako arazoa duten, derrigorrezkoa dugun ur hornidurarekin besteak beste. Tira, ura beharrezkoa dutela, bestelako lehentasunak ugari eta legea egokitu eta behar bezala erabili gabeko proiekturik ez dutela behar. Auzia mahai gainean beste behin ere, baina zein izango ote da arrazoia? Iñaki Idiondo bihar izango dugu bertan, beraz galdetuko diogu. Ea, hauteskundak gertu daudelako ote diren eta kalkuluen emaitzak ez dituzten aldeko, edota Gernikako alkatetza aldatu alizateko eta Gorroño jauna airera jaurti alizateko beharrezkoa ote den erdibideo edo besterik gabe, ez dela bidegarria eta ez dutela hanka sartu nahi izan, atzera bueltarik izan ez dezakeen auzi juridiko honetan. Edo nola ere, guzti honetan berriz ere galdetuko dizuegu, urtegun honek zer esan nahi ote du? Urdaibairena 2 urte atzeratu eta hauteskundeak berehala konbokatuko ditu Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakariak, 21 de abril, que es el cumpleaños de alguien. Es el cumpleaños de alguien, el 21 de abril. Será, ¿no? Sí, será. En principio están fuera del ámbito de la obra. Seguramente sí, ya os he dicho que en alguna fase de la obra es posible que tengamos que cerrar el acceso por temas de seguridad, pero en principio esos árboles están fuera del propio ámbito de la obra.
duzue toki batetik bestera, baina azpiegitura kontu honekin, hauteskunde atarian giroa ezin txarragoa, izue. Urdaibaiko auzia eta Donostia aldera etorri eta berriz, baskulinarirena, azenolako zalaparta badakizu inguruko bizilagunak, Donostialdeko bizilagun ugarik kezka agertua zutela, honezkero hirian kanporatze prozesu larri bat dagoela, gero eta jende gehiago jo behar duela hiritik kanpo bizitzera, ezin eutsi alokairuei, salmenta prezioei, eta txamponaren beste aldean halako azpiegiturak eta turismoari edota bestelako ekonomia eredu bati zerbitzatutako gauza garesti guzti hauek. Esan zuten, zuhaitz mosketa hauek ez zirela izango, eta bai, gainera egun berezian, San Sebastianen asteburu luzearen ondorengo egunean bertan goizez bakitako arbolak izan dira. Nahi gabe, nahita, hemen ere ikusten duzu data kontuak tartean badaudela, edo nola ere. Gaur bertan mobilizazioak eta xerre hauak aso Donostiako udaletxera ere osoko bilkurara helduko omen da, beraz, hemen ere satxarik etzegu faltako eta horri ere jarrepena egingo diogu. Noski baietz, baina aizue, bestelako gai ere helduko diegu eta segidan analizia. Gaur gainera Iruña Astitz platoan bertan dugula, aizue, azenolako sortea gurea? También será que tengamos una ludoteca en la que haya en castellano y en euskera, y los euskeras sí que pueden ir a castellano y euskera, los de castellano solo a castellano, es decir, tienen el doble de servicios. Y es que ya no estamos hablando de derechos, estamos hablando de privilegios. Bagenekien Iruñe gustatuko zitzaizula Orkoingo alkatearen azkeneko ez dakit irristaldi hau benetan ona izan delako eta torero nahi izan ote duen hori ere etorri zaigulako ora. Zein da zure lehenengo inpresioa? Ludotek eta horretara joatea zer da? Zigor bat aurre euskaldunentzako birritan joan behar dute atsedenik gabeko egunak 24 orduak ludotekan sartuta nola ikusten duzu? Hau posible alda? Bai, antza denez, hori esaten zuen ez, edo aditzera ematen zuen Orkoingo alkateak, baina, hemen ikusten da ez da lehenengoa, ez alderdi sozialistakoan, Nafarroako alderdi sozialistakoa, baina bai ikusi dugu ere Iruñerrian bestelako euskararekiko jarrera nolabait euskarofoboak, Eta ikusiko dugu nola geratzen den, argi dago oraindikan badirudi ez dakit aurrekoan uste dut Berriako Iker Tubia kazetariari irakurtzen niola Twitterren, ixan, esaten zuela akaso hain privilegiodunak baldin bagara euskaldunak ez dakiela zertara edo zeren zein dauden guztiak euskarara apuntatzeko. Orkoingo alkataren jokabidea edo nola ere deigarri egin zaigu, oraintxe irudietan ikusi duzu gainera, Ikamikak Orkoien gainditu egin duela, besteak beste Remirez jaunak berak, alderdi sozialistako buruak Nafarroan, nolabaiteko kapotea botaziolako gure Orkoingo alkate toreroari, eta Nafarroako notiziaz taldeko zuzendariak berak, Joseba Santamariak erantzun egin ziola, ez da ohikoa izaten hau Remirez jaunari, ez da ohikoa, egunkari edizia digital garrantzitsu baten zuzendariak herrieta egiten diola buru politiko bati esanaz, hau eskuin muturreko edo boxeko hautetsi baten pareko adierazpena izan dela. Hau izan daiteke gauza salbuetxi bat eta Remirezek kapote bat bota nolaiteko polemika gehiago egon ez dadin, ala benetan alderdi sozialistak Nafarroan badu arazo bat, naiz eta Asiron alkate egin Iruñean, aintzat hartuta, Balearretan, Galizian, herrialde katalanetan, alderdi sozialistak ez duela alako jarrera foborik, gainera, kasu honetan, nahiko egora larrian dagoen hizkuntza gutxitu batekin. Ofiziala izan beharko lukeena lurralde osoan eta gutxitua gainera. Nola zorionekurena, ez dakite, armairuan gorde dute edo nola dago kontua? Armairuan anekdotikoa edo eskaparatean jartzeko bezalakoa. Egia da, gogoratu behar dugu Txibite presidente izateko elkarrizketa horietan argi geratu zela euskararen inguruan zeuden ikuspuntu desberdinak, ez? Eta ez zirela adostasun batetara iritsi. Egia da, EH Bildu eta Geroa Bairen aldetik geroz eta presio handiagoa dagoela gaia berrartzeko, gogoratu dezagun gaur egun Nafarroan non bizizaren edo non jaiozaren arabera, eskubide batzuk gehiago edo gutxiago izango dituzu euskaldun bezala.
Orduan, hori kontuan hartuta argi dago mai gaineratu beharreko gai bat dela euskararena. Ze gertatzen da? Ikusi dugun bezala batzuk oraindikan politizatzen saiatzen direla eta ez alde honetik, nolabait esatearren, ez? Akaso eskubidez ari garelako eta ez ideologiaz eta bete beharrez eta ez privilegioz. Baina tira, hemen jokoren bat egongo ote da, akaso izango ote da Alderdi Sozialistak bere etorkizun politikoa ere jokoan ikusten duela, ezkerreko sektore aurrerakoiek honezkero, aurrera eta fitxak zein hautetxeak eskuratu ala jokoz kanpo geratu daitekelako. Tira, hori ere beste baterako utz genezak edonola ere Iruña Astitz, gaurkoan edonola ere ez du aipatu gabe utzi nahi sare sozialetako saltsa honetan. Ea ba, Orkoiengoak zer esan eman zuen, baina zer esana eman duen beste zerbait, Itziar Ituñoren aurkako jazarpena izan da. Guk badakizue lehendakaritzarako hautagai posibletzat ere izan dugula kinieletan, atletikeko enbaixadore izatea kasi lehendakaritzarako hautagai izatea delako. Bai, bagoaz, herri egiten, oso aintzinetik gatoz, baina bueno, ondino ez gauz salbu, pentsetan du gure kultura eta identitatea ondino ez dagoela bermatuta. Eta gauzak honela, ikusi dugu Itziar Ituñok berak sare sozialetan nola jakinarazi duen kaltea izan dela. Eta bihotz bera dela, bezala eta kalte honek, jazarpen honek badituela ondorioak profesionalki eta baita personalki ere mehatxuak jaso dituela. Hau, askotan errez esaten dugu, Iruñe, baina sare sozialen eta gauza benetan indarkeria gune latza bilakatu zaigu. Bai, internetek edo sareak ematen dizun anonimotasun hori ongi egiteko erabili daiteken bezala ere kaltea sortzeko erabili daiteke eta kasu honetan jeita eta horrelako aipatu duzun, ez? Erasoak gauzatzeko asko dira horretan babesten direnak. Eta, iruditzen zait, gainera, emakumea baldin bada eta sareetan aktibo baldin badago, ez ikusi genuen Zurineren kasuan, geroz eta Dianan zentroan kokatzen zaituela, berdin du zer esaten duzun, ze ikusi dira, ez, Itziar Ituñoren aldeko mezuetan zer nolako erantzuna jaso duten halako mezuak igorri dituztenak, baina bereziki halako mezuak igorri eta emakumeak izan direnak. Alaxe eta gainera, halakoetan saiatzen gara, reakzioak bestera batera ezakit, sorrarazten, zeuen eskema logiko horiek, bakoitzak bere ondorioak atera ditzan sustatzen, deigarri egin zaiguna da, eta hainbatetan aipatu dizuegu, ziur Brasilgo Itziar Ituñoren jarraitzaileen sare sozialetako kontua izan dela, baina tira, ikustaldiak gora eta gora segitzen dute, kasu honetan, Itziarrek azkar batean botatzen duen esaldi honekin, gainera Bilboko alkate papera egiten duen unean bertan. ¿Sabéis qué? Que os podéis ir todos a la mierda. Alaxe, Iruñe, pena, euskaraz azpidatzea hori bai. Ez dakit horrek ekarpen bat egin dugu, pantailak euskarazek eskertuko ote digun aipatu dugu, euskal zinemetan 3 puntura ere ez dela iristen, zinema euskaraz ikusi eta konsumitzeko aukera, hau ere bestera baterako gai izango dugu, baina kezkagarria izan da, ez da, Iruñe, zu pixka baten menderatzen duzula pantailen mundu hau. Kezkatzeko datu hau bada, ez da, bai, hobera guazela, baina oso datu eskasak dira, benetan euskaraz bizitzeko eta oinarrizko zerbitzuak izateko, ez, euskaraz. Orkoiengo alkatearen privilegio horietatik urrun esan genezake. Urrun, agian Orkoiengo alkatearentzat gehiegizkoa izango da, baina, streaming plataformetan zein zinema karteldegiak ikusterik edo arakatzerik baino ez dago ikusteko euskarazko eskaintza oso minimoa dela, eta esango nuke minimoaren baino baxuagoa. Alaxe ikusten duzue gaur biok bat platoan dugula, Iruñetik Donosti alderaino etorri zegula Iruñe Astitz, mila esker gaur geurean izatagatik, eta badakizu aster izan dugula geurean, analisi zorrotz eta azido ikutua duen honetan. Eskerrik asko, Iruñe. Mila esker zuei.
Me gusta mucho de Clash. ¿Te gusta? Mucho. Mujer, esposa, madre, todo eso, pues no, nada de eso. Profesora, enseñando punk, o sea, bueno, rompiendo normalidades. Una adelantada a sus tiempos y a por China, vamos. Eta ikusten duzuena berriz musika taldean aktualitateari dagokionean eskuratu ahal izan duguna. Perlata taldea ezagutzen ez baduzue, bada punke taldea. Euskal Herrian punkak eta emakumezkoen ekarpenak izan du, zer esana, zer emana izan du, baina guzti hori behar bezala dokumentatzeare askotan ez da egiten, ahaztu egiten zaigu eta gerora galdu egiten da. Aste honetan bertan esate baterako, Maite Dirinen kasuan ere alaxe gertatu zaigu. Hasi gara arakatzen eta datuak eta biografiak egon arren, gaur egun ikusentzunezkoen aro digitala den honetan gero eta datu edota dokumentazio gutxiago dugu. Begira zer egin duten, Arrasalteko Perlata taldekoek dokumentala ere egin dute punkaren bealdea eta bertan eurentzako ikur erreferentzia izan den emakume hau egin dute protagonista pantalla handian. Esan dizuegu, datuak ez direla bereziki honak, baina akaso pantalla ezberdinetara ere jo beharko dugu eta badirudi tokitik bertatik ekoitzetako gauzek ere emango digutela euskarazko pantalla. Esan dizuegu, Arrasateko emakume hau, akaso baten batzek esango dute, ezta, emazte, ama, irakasle, baina beste gauza asko ere bai, eta geure herrian, geure gizartean, honezkero aurrera goazen honetan, adinean aurrera joandako emakume erreferentzia asko, eta punki asko baditugula, ez dugu aztuko, horren lekuko beraz, Perlata taldeak Arrasatetik ekoitzetako dokumentala eta laster izango duzuena. Honezkero, joan den urte bukeran aurkeztu zuten Arrasaten bertan, beraz bilatu zeuen aukera eta ez galdu punkaren bealdea Perlataren eskutik Arrasatetik. Honekin, besterik ez gaurkoz bagoaz, baina badakizue bihar hemen bueltan izango gaituzuela. Astelehenetik ostegurera hemen kolpez kolpe antenatika dezoiko albistegi, fidagarri bezain azido honetan gabon pasa. Mila esker, hor izateagatik beste bain ere. Ampli eta Andrea Gator erdixen eskorbuto talakoa joten eta Auténtica, bera bere osotasunean. Inoren menpe, bera. Con lo odiadas que eran las canciones punk, baina ella es, toma, no solo no esto, sino me las aprendo. Venda. Bai. Oye, mira. Oye, va, estoy no me acuerdo. A ver. Baina hori? A ver, esto, a ver, guitarra eléctrica. Guri bemandozku musikarako bidea. Berezisa, oso berezisa, Jesusi. Mi, si, la, si, fa, sol, re, mi. Referente bat, nik uste dut, Mondran. Me compré una guitarra eléctrica y con 50 años Jesús Echavarría iba en autobús todos los días con su guitarra. Amak esaten zaben, esare Mondraukua Jesusetik ez basare pasa. Punk. Sí. Punk o punk. Punk se llama, bueno, punk. Y esa música me gusta un montón.